gauzak gertatzen eta izakiak aldatzen diren bitarte mugagabe edo mugatua da. Honen arabera, gertaerak iraganean, orainaldian eta etorkizunean bana daitezke. El tiempo. El tiempo es una magnitud física con la que medimos la duración o separación de acontecimientos. El tiempo permite ordenar los sucesos en secuencias, estableciendo un pasado, un futuro y un tercer conjunto de eventos, ni pasados ni futuros respecto a otro. Denborarik ez du, denborarik ez du, denborarik ez du, denborarik ez duzu, denborarik ez du, denborarik ez du, denborarik ez du, denborarik alkateak ez du, denborarik teknikariak ez du, denborarik idazkariak ez du, denborarik zinegotziak ez du, denborarik herritarrek ez duten, denborarik amaketak ez duten, denborarik zantzaileak ez du, denborarik aurrak ez du, denborarik Aliziaren, denborarik Aliziaren untxiak ez du, denborarik raik ez du, denborarik ez du inork ez dugu, denborarik elkarri entzuteko, denborarik harremanetan jartzeko, denborarik hitz egiteko, denborarik pentsatzeko, denborarik partekatzeko, denborarik mahai inguruan biltzeko, denborarik aldatzeko, denborarik ikasteko, denborarik elkarri entzuteko, denborarik harremanetan jartzeko, denborarik hitz egiteko, denborarik pentsatzeko, denborarik partekatzeko, denborarik komunikatu bezalairatu arbanatu, denborarik ikasi aldatu aldatu denboraratu harremanak landu ikasi denborarik komunikatu elkarri ikateko, denborarik aldatu entzun bildu harremanetan jartzeko, denborarik elkarbanatu harremanak landu ikasi aldatu aldatu denborarik partekatzeko, denborarik komunikatu bezalairatu arbanatu, denborarik ikasi aldatu elkarbanatu harremanak landu ikasi denborarik komunikatu elkarri ikateko, denborarik denbora izateko, denbora elkarbanatu harremanak landu ikasi aldatu aldatu denbora izateko, denborarik ez dauka, denborarik denbora izateko, denbora nahi du, denbora izateko, denbora nahi du, denbora izateko, denbora nahi du, denborak eramango gaitu denbora izatera, denborak eramango gaitu denbora izatera, denborak eramango gaitu denbora izatera.
nik kantuan landu duten denboraren asunto hori ikusten nuen, oiongo prozesuan asko gertatzen zen, no? Es que no tengo tiempo, no puedo ir a ensayar, es que ezin dut zau eta hau, ez dauka denborarik, ze... Baina, karo, azken finean nik uste dut denborarena oso relatiboa dela, ez? Denbora hori ondo erabiltzen badozu, azkenian da inbertsio bat. Orduan, ba hori, baina bai azaltzen dela denborarena, ba. Azkenean jende askorekin prozesu bat egitea jende askorekin, ba, oso aberasgarria da, asko ikasten da, baina bueno, oso zaila da. Bakoitza dauzka bere denbora, bere egitekoak, bere ikusteko modua, bere, bueno, ba, baina nik uste dut beharrezkoa dela. Batez ere zuek landu duzuen moduan, ez? Ba, udaletxetan eta ez dakit, nik agian nire ideia simplegia ematen du, baina nik uste dut bizigeran demokrazia, bueno, ustezko demokrazia honetan hori behar luke izatea modua, ez? Osea, politikariek eta politika egon behar da herriaren ondoan, osea, politikariak egon behar du herritarraren ondoan, entzun behar du herritarra, eta askotan ikusten da hori ez dela pasatzen.